Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Enrico Rubiños daukagu gurekin platoan, La Topadora taldeko baterijolea. Justo konfinamendua hasi baino aste bat lehenago eman zuten haien lehenengo kontzertua. Eta gero, bertan bera utzi behar izan zuten guztia. Goazen ba, berarekin pixkatxo bat mintzatzera eta era esperientzia hontaz zer kontatzen digun. Ba, ongi etorri, Enrico? Mi esker? Zer modu zaude gaurkoan? Ondo, bai, bero kalean, baina bai ondo. Bero handia egiten du, ez? Kale gainaren nengo bero hauek. Bai, bueno. Baina gustora. Eta zuzatoz pixka bat, La Topadoraren pixka representante moduan. Hori da, bai, nahi tokatu zait. Inizu esosketa eta zoi tokatu zait. Euskeraz hobeki moldatzen dena taldekiden artean ni naiz, bueno, gaizkak ere hitz egiten du, baina gaizkak kanpoan da, beraz nahi tokatu zait. Elkarrizketakia, bai. Eta nola aurkezten duzu pixkat taldearen izaera edo nola aurkeztuko zenuke? Azkenen gea bost musikari, elkartu gehanak proiektu batean, musika etxeko gogoz, ez gaudela itxita inongo estilo zehatzera, eta gure proiektu honetan behintzat momentuz diska bat eman du bere fruitua bezala, eta hemendik aurrera aldan gehien jotzea, aldan leku gehienetan jotzea, eta aurrera gore, seguraski diska gehiago edo single gehiago egintzat, kanta gehiago ateratzea. Eta betianik egon zarete taldeko musikariak edo musikaren munduan sartuta? Bai, egia esan taldeko guztiak ibili gara betidanik musika munduan, ez? Talde desberdinetan, bertako 4 ibili ginen hasiera baten eskalariaken elkarrekin, edo eskalariaken ondoren mendeta etorri zen, eta baina proiektu honetan daude, ez? Baina gaizka ere bere ikasketak musikan zentratuta dauzke, tromboia ikasten nahi da, ointxo bertan Erasmusen dago Amsterdamen. Ah, ze guai? Bai, argultatzen den, eta ja... Jarraitzen duzu, Bai, hori da, bai. Eta bueno, denak ibili gara talde pilo batetan, ez? Eskalariak eta mendeta igual izan diagola ezagunenak, baina proiektu pilo batetan ibili aurretik. Eta zer dela eta aukeratu izan duzuen horrelako, bueno, lanbide bat, ez? Edo ibilbide bat, ez? Nire kasuan behintzat, nik uste errua handia edo nire aitea duela, nire aitea ere musikaria zen. Musikaria zen, beha festetan jotzezun, berbena taldetan dola jotzezun, eta bere bizi guztia, 14 urtetatik bere bizi guztia jotzen pasa du. Oain jaztu jotzen, etxen jotzen dut arteka, baina ez da kanpo bateatzen jotzea. Eta nire kasuan behintzat errua handia behal du. Beti gustatu izan duzen musika, beti gustatu izan duzen bateria gaina, arginokan bateria jo nahi nula, eta etxean ez dut inongo oztopori jaso inoiz. Eta ez da oztopo bakarrik, baizik eta laguntzare... Babesa hori izan duzu, ez? Hori, babesa izan dut. Berez, betidanik egon zara, igual aitarengatik edo musikan murgilduta eta... Bai, nahi txikitan beti gustatu izaiten kontzertutara jotea, berearekin, bere emanaldieta jotera. Txiki-txikitatik. Eta batzutan ematen ziten, baina beste batzutan igual oso berandu bukatzen bazuen ez, leheno pandemia horretik goizeko 5 arte eta musika gotezen tokitan. Orain ja ez dago horrelakorik. Momentuz ez. Bai, txikian izanen batzutan juten izan da bestetan ez, etxetik gertu zanen, amak esaten zen baina, bai. Orduan betidanik izan duzu argi, musikaria izan nahi zenuela. Bai, ez da zerbait pentsatuta nuela ez da, etorri da oso naturalki etorri da. Inertziaz edo. Bai, inertziaz, bai. Ez ziten atentzioa deitzen beste zer. Orduan, horta sartu nintzen, guztu nintzen da, baina arte. Eta klaseak eman zenituen, bateria klaseak eta... Bai, musika eskolan, karrera, gero erdi maila, gero goi maila Baionan ere, eta bai. Baionan egin zenuen? Goi maila bai, ez nuen goi maila Baionan egin nuen bakarrik tresna, ez nituen beste osagarriak eta gero inbalko nuke historiara musika, harmonia, eta gero gauzak ez han superiorran ez nitu nahi. Analisi musikala eta... Baina
gehien bat hizkuntzagatik, ez? Oztopo handia zen frantsesa, moldatze ginen tresnako klasea emateko, ze, bueno, hor arte bai, baina hortik aurrea pixka gorra ikusten genuen da bai, perkusioa bai, baina uste guztia, bai. Eta zein izan zen lehenengo pausua hor pixkat lanbidetzat hartu zenuenean musika? Jo, esate dizut oso naturalki izan zala. Nik uste klaseak ematen hasi nintzanen, esan gula, jo, bai, guztuan hau klaseak ematen, irakaste asko guzti zait, eta hoi, hasi nintzen gaina, hasiera baten, nire guraso zeukaten garaje baten, klase partikularrak ematen, bateriako jendea jola, sin más. Hoi izan zen hasiera, eta gero taldetxotan jotzen, daula, ezkuntzatan, zeleno ezkuntzatan musika talde gote zian, bai, bai, garai hortan ezkontzetan dola jotzen hasi nintzen, 14-15 urtekin, da klasek ematen dituen partikularki, eta gero ja, titulazioatean unen, hasi nintzen musika eskolatan klaseak ematen. Beraz, musika irakaslea bazara ere, ez? Bai. Arro desberdinetan, musika barruan, arro desberdinetan, baina bai. Hori da, batzutan zaila da, ez? Bakarrik jotzeaz edo bizitzea, ez? Bai, komplikatu da jotzeaz bakarrik bizitzea. Oso komplikatu da, bat daude bolara osonak, bat daude bolara pixka flojoak, orduan, bai, komplikatu da. Bai. Eta orain zertan ari zarete edo talde moduan? Zenbat zarete bosan duzu, ez? Bost taldekide, bai. Zu bateri jolea, gero badaude gaizka tromboia edo? Gaizka tromboia, gero dago hemen Berriozarko Ruben trompeta eta hotxa egiten duna, Javiero gitarra eta hotxa, eta Etxarriko Luisillo bajua eta hotxa ere. Bai, bostakea. Eta, bueno, diska bat atera genuen pandemia aurreko martxoa bostean, gero movida guztiak martxoa, noiz hasi zen kriston guztiak. Amalau edo, nik uste, bai. Bai, genuen bostean diskatea, lehenengo kontzertua jo, kriston farra, kriston juerga, kontzertu osona, eta gero etxen sartu gintuzten denei. Bai. Eta diskoa gehatu zen hor pixkat, falta zitzaion promo guztia, ez? Egiteko, pixkat jendea helarazteko, proiektua pixka garatzeko behartzuna, udara hori izala, igual pixkat ateatzen guztia joteko, ez genuen eduki, udara hori. Ez, eta hori pixkat faltan somatu da. Baina, bueno, denborakin gabiltza, badiru di buelta ematen egin ala pixkaraka, eta udarantzan pixkat animatzen den, da, egutik aurrea azuego berriro. Eta behintzat, lehenengo kontzertu hori ez, martxoak bostean eman zenutela, non izan zen eta nola izan zen publikoaren edo sentsazioa? Izan zen, martxoak bostean Bilbon izan zen, kafe antzokian, eta doain izan zen, ez genen sarrera jarri nahi izan. Esan genukia, lehenengo emango dugu, lehenengo invitamos nosotros, baina aldi berean, sarrera nola etzan hartzen, ez genekien jendea gungo zen, etzan gungo. Sarrera saltzen zua zen enean, bakizu, dihoazte 200, 300, animatzen nahi da, baina ez genekien ezer. Ez karo, kontzertu egunean, zenbat jende etorriko zen, etzen etorriko, nidea, eta gainea, Aletikek erreeko pajolazte zuen. Han, ez dakit Bilbon zan, oetzan Bilbon, baina igual du ze hauek. Baina jene zegoen hor juera. Bai, Aletika Bilbon da erlijioa bezala. Bai. Zintzai hori kendu. Eta bueno, pixka beldur horrekin, gaia ezan partidoan ordua, bukatzeko ordua eta gero handik ordu erdia, ez ezan gure kontzertu eta zetan. Bueno, izan zen prorroga, penaltik ez dut uste izan zianik, baina prorroga izan zen, luzatu zen, eta partida bukatzen ziren enean, jendea iristen hasi zen, da kriston kontzertu izan zen, kriston giroa eta kriston bamboa. Ze guai. Genden hor beldur horrekin, ez jakintasun horrekin, ez dakizulako ze pasako da, baina... Baina gero bai egon zen hor sua. Bai, oso ondo ontzan. Bueno, behintzat, oroitzapen polita dituzue, ez? Oso polita, bai, kontzertu hortaz, bai. Bueno, ondoren eman ditu batzuk, eta oso ondo ondia, bai, baina desberdina da. Claro, ondorankoak izango ziren... Eserita, hori da, eserita. Kopuru burritzakin, dana maskariakin, toki batzutan egan gabez, edaria ez du esarbitzen, baina, bueno, desberdina, bai. Eta zuen musika adibidez zer da, dantzatzekoa eta eserita egoteko? Bai, badira kantak oso dantzagarria diana. Baina beste batzun gantzuteko badia. Badira, bueno, horiek behintzat. Bai, horiek oso ondo gozatzen dira hori eserita. Bai. Bestek, ziatik altxatzeko dire, bai, gero, bai. Eta adibidez, COVID-aren egoera guzti honekin nola
Nola eraman duzue disko bat plazaratzea, lehenengo kontzertu batea, eta gero, pum, itxialdi hori, nola eraman duzue edo, nola kudeatu duzue? Jo, azkenen, sare sozialak hor daude, ez? Bai, egia da. Gertatzen dana da, guri ez zaigula eroso egiten sare sozialetan egotea, ez bali daukazu ezer eskintzeko. Edo ezer egiteko, ez? Eta momentu hortan, ez zegoen kontzerturik, guri kontzertu jotzea gustatzen zaigu, orduan, ez geneukan arrazoi berezirik ez dara sare sozialetan egunero gaizki zoratzen, kaka ematen egoteko denbora guztian, ez? Orduan, pentsatu nuen, guazen tarte bat hartzea, arnaz pixkat hartzea, ikustea ber nola desarrollatzen den guzti hau, ez genekien inor, hasiera baten 20 egun, 30 egun zenbat izan bartzien. Amabos hasieran, amabos, gero beste amabos, gero beste hilabete bat, gero... Bueno, hau luzeak dijo, orduan patxaran hartu, konposatzen jarraitu genuen... Bai, behitu, osak, bintzat, sormenen argi hori, ez zitzaizuen itzali, ez, zaila zan, ze bakoitza bere etxean zego, baina, bilatzen zikion batak beste gauzak, ezakize, eta hoi, bintzat lanean, arlo horretan lanean jarraitu dugu, eta ja pandemia ondoren edo, single berri bat atera genuen, diskan ez dagoena, Karo Cruz izan aguna, eta hoi da, lan guztiaren zatitxo bat, gero lan gehiago egin dago, baina momentuz erreservatuta dago pixkat aurrera bako, ez? Ager pixkat jeikitza egin denak eta maskariak kendu eta pixkat arna sartzen dugu. Eta bintzat, aipatu dituzu sare sozialak, ez? Bai. Eta nola ikusten duzu sare sozialen beharra, ez? Ze puntutaraino da beharrezkoa talde batentzat sare sozialetan aktibo egotea edo ez? Hori oso lagungarria da, azkenean zerbait berria eskaintzen dezunen jendeari iristea nahi dezu. Kanta berri bat eskaintzen badezu, jendeari iristea garrantzitsua da. Eta gero oso garrantzitsua talde batentzako adibidez, kontzertu bat bali badukazu sarrerak indana, sarrerak sartu nahi bali badituzu, kontzertu horren promoziorako ezinbestekoa dira sare sozialak, ez? Eta, garrantzia handia hartu dute gaur egun sare sozialak, eta gustatzen zaigunei eta ez zaigunei gustatzen behintzat, denak egin barra dago. Eta adibidez, sortzerakoan edo, ze egon zarete sortzen, ez, pandemia guzti honen artean esan duzu, nola inspiratu zarete edo zer erabili duzu inspirazio iturri moduan? Jo, azkenen nik uste etxene egotearen horrek emate izu pentsatzeko denbora asko. Hori igual gehiegi. Igual gehiegi. Orduan, idazterako garaian, pixkat egoera hortaz, lertzeko gogoaz, azkenen ja inbesteko errepresioa eta inbesteko etxen egon beharra eta inbesteko ezin dezu hau egin, ezin duzu bestein, ezin duzu... Hau azkenen hortzan dik ematen du, ez dazu hau egin, ze beste... Eta, pixkat lertzeko behar horren inguruan ikuste gauz asko atera diela. Eta nola kudeatzen zarete, adibidez, nor hasten zarete melodia batekin, norbaitek proposatuta edo letra batekin eta horren... Normalen bidaltzen du ja oso garatuta. Bai, Bai melodia, bai letra, letra gero aldaketa asko eman dizazke, baina oso garatuta bidaltzen du. Eta gaina guain home studio hauekin ere, forma asko eman aldiozu kanta bati. Etxetik ordenagailukin, asko aurreatzea daukazu lan guztia. Gero bideia bidaltzea eta gero goiten lantzen da lokalian, ez? Baina hori izaten da, bai. Eta denon artean egiten dituzu edo beti dago bat edo bi... Pisu gehien hartzen duna da Javiero normalian, konposaketetan. Gero Rubenek ere zerbait ditzen du, Luisiok ere, eta oain azken aldi honetan hasi naiz ni ere letrak idazten. Eta gero arregloak bai egite ditugula pixka denon artean, ez? Hau sonatzen du betkio, edo laiten badu hobe, dena ja lokalean jorratzen da. Eta estiloaren hautaketa hori, imaginatzen dute, eskaren edo pizkutsu bat aukala, baina esan duzu nahiko... Toke bat bai, baina ez dara oso eska, ez? Badia kanta asko zela saioak, pixka denetik dago, ez da inbesteko... Ez da eska disko bat, topadorak hartzen duena ez du entzungo eska disko bat, hori argi dago. Interesgarria da ez, leheno igual baziren taldeak ziren nahiko zorrotzagoak edo zentzu horretan, eska
punk edo rock edo ez, eta orain bai dagoela nasketa asko, ez? Nik uste dut baiet, talde asko jarraitzen dute beraien estilo propioekin, da beraien historiakin, da oso ondo dago, ez? Azkenen bere gustoko estiloa hoi bakarri balima da, horitzea oso ondo dago, ez? Baina, bueno, beste askok bagabiltza hor gauzakin experimentatzen, edo sampler batzuk, edo beste estilo lasai egon bat, edo bai, gauza ezberdinen hasten. Eta esan duzu baita ere kontzertu batzuk ja itxita dituzuela, ez? Bai, bueno, egin ditugu areto batzuk ingenituen orain udaberrian, eta hemendik aurrea ja badirudi kalea teatzen uzten gaituztela jotzea ere, ez? Eta zerbait itxio dago, bai. Esan daitekeena edo? Bai, uztaiak baten adibidez etxarri nengo gehan, etxarriko plazan. Geo beste guztik ja berandugo datoz, eta hauek bai ez dakitela esan aldian edo ez. Zegoetik ez diratera. Orduan badazpare ez ditugu esango. Igual elkarrezketa ateratzen denera goia. Agian ja, gaina Nafarro alden dira. Primeran. Bilek. Nik uste gogotxu gaudela guztiak eta disfrutatzeko, hasi que egongo da hor jendea. Bai, nipitxatze baietz. Eta adibidez, pixkat profundoago edo, egiten duzuen artea edo artea generalean, uste duzu izan behar dela gizartearekiko konprometituta? Badira momentu batzuk hori eskatzen dizuna, ez? Baina gero beste momentu batzutan agian ematizu zure paranoiataz idatzeko, ez? Bakoitzaren egoerataz edo bakoitzarak sentitzen duenataz. Baina, desde luego, konpromezu edukitzea, konpromezu soziala zuk esan dezun hori oso garrantzitsua ikusten dut. Segunda ze gauzak, segunda ze pentsatzen duzun hori defendatzea, musika oso lagungarria da hortako. Arte orokorrean, baina musika bereziki, ez? Musika jende askori iriste zaio. Badukazu igual kuadro bat pintatzea de bai zuri ikutzen dizu gai zehatz batekin, baina, bueno, nik uste musikarekin urruti iritsiko zela. Jende gehiago hori, bai. Beraz, zertarako dela onuragarria esango zenuke artea eta musika adibidez, horretarako esan zu, konpromesu sozial hori edo bide hori, zubi hori eraikitzeko? Badaude beste onura batzuk ere aipagarriak direla zuretzat? Azkenen, bai arte espresio guztiak, bai margolana, bai idazkera, bai musika, bai dena, azkenen kontunuke hor dela kultura dela. Eta kultura pertsona bakoitzak aberazten du, bai ez? Kultura konsumitzea igualtzait estilo batekoa edo bestekoa izatea. Hoi oso garrantzitsu ikusten dut, gazte-gaztetatik kultura kontsumo hori pixka bultzatzea. Izatea edo bultzatzea. Eta nola egin dezakegu hori? Ze batzutan igual hezkuntzatik hasi beharra dago, etxetik, eskolatik? Jo, etxetik eta eskolatik jasotzen baldin baduzu, bultzatzen baldin bada bietik batea, asko zobe. Gero eta toki gehiagotatik iristen bazaizu, azkenen konturatu gabe ere, kultura konsumitzen nagoza da. Eta kulturizatzen da zure pertsona berasten, ez? Etxetik bakarri baldin bada, bueno, baina etxetik eta eskolatik baldin bada, eta gaina gero ja artetako edo zein eskolatara joaten bazea, edo bai musika eskola, edo antzerki eskola, edo bertso eskola, edo hortara ere joaten bazea, gero eta beratxago bakoitzan entzako, ez? Ze, igual zure kasuan bai, izan duzula babesa handia ez, etxean, ze, bueno, aita musikaria izanik, eta, bueno, azkenean hori baita ere laguntzen du, ez? Baina, egia da, bai, kasu askotan, badaude pertsonak ez edo, sozialki ezin dugu, edo ez dugu musikari edo artista izan garelaren hori da, kontzientzia edo ez, badirudi hori ezinezkoa dela, ezin garela inoiz. Bueno, nik uste jende asko ez duela planteatzen ez da, hori da, ez? Tresna bat jotzeko gai izango dela. Edo jotzeko, edo jotzen ikasteko, edo behintzat denbora pasatzeko eta pixka gero abilezia daude, ez? Igual gitarra bat hartzen du norbaitek eta beste norbaitek baino 20 aldiz lan gehiago egin behar du, toki berdinera iristeko, baina bueno, azkenen bakoitzaren reto pertsona da, eta tresna bat ikastea adibidez, ez? Nire kasuan dakitelako, ez? Baina, bueno, azkenen bakoitzaren zea da, baina jende asko ez du planteatzen ez da bere burua gitarra bat jotzen edo biolina bat jotzen edo, eta jende askoren eskura dago,
Claro, eske gauza da hori, ez? Batzutan artea hitz egiten dugunean badirudi talentua dela izan behar duzun gauza bakarra, ez? Eta talentua izan dezakezu ala ez hainbeste baina. Ala ez, bai, talentuekin bali bada asko zerrexeago izango da, baina talentu gabeko ikasleanik ere izan ditut. Claro, formakuntza, ez? Bai, eta talentu gabeko ikasle horiekin lan gehiago eskitzaizu zuri irakasle bezala, beak lan gehiago inbardu ikasle bezala, baina iritsi izan du beha gauzak egitea eta jotzea. Jende guztia talentu ezberdina dauke. Edo bere lekua edo bere arloa aurkitu behar du, ez? Eta esate dizutena, jende asko ez du planteatzen, baina tresnako entxe bertan prezio oso ekonomikoetan daude tresna asko, ez? Eta jende asko ez du planteatzen biolin bat hartzea, ez? Eta zuretzat formakuntza beharrezkoa da honetaz lan egin ahal izateko? Jo, badia kasuak formakuntza jaso dutela eta lan egiten dutena ondaz, baina beste askok beak zekazkien deserie, ez? Ez du ez dare lan handikin edo asko ikasi musikaz bizitzeko adibidez, ez? Badia, jo, etortzetzen burure baristo adibidez, ez? Lapoiako baristok, agian musika ikasiko zuen bere garaian edo baina beha dauken arte hori bere apropioa da eta bere ateatzen zaio barren-barrendedik. Eta honta dedikatzen da, ez? Orduan, badia kasuak baietz, beharrezkoa dela, baina jaso gabe ere bada jendea funtzionatu diona. Zuen taldearen kasuan nolakoa da? Gehiengoak formakuntza dauka edo badaude kasuak non... Formakuntza akademikoa dauzkau hiru taldekidek. Eta beste biak daukate formakuntza, bizi guztia Javierok nik uste jaio eta gutxia gitarra zintziliz daukela eta Luisio bajoakin antzera. Claro, igual formakuntza ez formala, baina... Ez formala, baina bai, orduak sartu eta gusta ez aie, eta Javieroren nahi guztia jotzen dute gitarra. Orduan betian nik ondia gitarrak etxean, eta bai, hori notatzen da. Zan dituzte eskuragai hor. Bai, hori da, bai. Azkenaren gitarra bali mokazu etxeko saloia nola, hartzen bukatzezu. Eta umea edo gaztetxoa zeanen, segi joan. Frogatu nahi zuez, esperimentatu eta... Bai. Eta nolakoa izan da estudioan hor elkartzea, ze goera guzti honekin, ez? Entxaiatzeko, esan duzu, leheno, etxetan zenutela, ez? Bai, itxita gendenen. Guke gero baimenan... Claro, paperak eta, ez? Bai, paperak. Azkenen olako talde bat osatzen dezunen, alako enpresatxo bat sortzen dezu azkenian, ez? Ze gero kontratazio datozenean da hori, alako zif bat edo behar dezu, ez? Orduan, azkenean batkoitza punta batekoa izanik, baimenak itxia geruzkan, bata bestean etxetik ateatzeko eta ensaio lokalera joateko, ez? Bai, gero hori ere zu aipatu, baina nahiko, leku ezberdinetakoak zarete, ez? Urrutigo bizi naizena, oain bostetatik izango naiz, beste guztiak hemen ingurukoa dira. Bai. Bai, Naparra dira bestek. Bat bizia errotzen, daula Iruztunen gainean, txiki hortan, gero Etxarri, eta gero ja Ruben hemen Berriozarren da gaizka Arrosa Dian. Arrosa Dian? Zait? Arrosa Dian. Orain Amsterdam. Amsterdamen dago, ez? Hor dago. Bai. Baita igual nahasketa hori batzutan ere interesgarria da, ez? Leku zenetako jendea. Oso, bai, eta gusto musikal desberdinak eukitzea ere, bai. Hoi notatzen da gero... Badituzue gusto musikal bai, haman komunean badut jo batzuk, baina gero badia talde batzuk Luisio guztia zaizkionak nahi zaizkiten gustatzen, nahi guztia zaizkiten eta Ruben zaizkiten gustatzen, eta bakoitzak gero konposatzerakoan da elkarrekin jotzerakoan nik uste hori nabari dela ere, bai, hor... Claro, igual horregatik baita ere ezin duzue definitu hainbesterako estiloa, ez? Hori da, gauza gehiegi gustatzen zaigu bakoitzari. Influentzia ezberdinekin, ez? Sortzen da horrelako nahasketa interesgarria. Hala da, bai. Eta nolakoak dira sortzen diren harremanak, ze azkenean, hainbeste denbora elkarrekin egotearekin, ez? Eta, bidaiak imaginatzen dut, edo kontzertuak, ez? Nolako harremanak sortzen dira? Jo, harreman honak, azkenen badia bolarak zaudela gehiago taldekideekin, etxekoekin baino. Claro. Juntatzen ezkizu bost kontzertu segidan, bakoitza estatuko punta batean, eta aste osoa pasatzen duzu jende honekin. Orduan, harremana ezinbeste, hone izan behar du, bai ala bai, bestela oso zaila mantentzea. Asko da esaten denik ikasi dugu oso ondo diskutitzen, ez? Jakinin behar dugu, Bai, nolako den bakoitza ez, eta... Karo.
Gizu bakoitzai ze sentatzen zaion gaizki, ze mania dituen, da dana. Familia bat bezala azken nola, bai. Eta konposatzerakoan euskeraz, erderaz, edo nola egiten duzu? Diska honetan, kanta bakarra da euskeraz, eta beste guztiak gazteleraz. Egia esan, konposatzaileak diska honetan gehiena izan zian Luisio da Javiero, eta behiek ez dute euskera menperatzen. Orduan, kanta gehienak ateazian gazteleraz. Hemendik aurreagoako, nik pentsatzen dut euskerak ere pixu gehiago hartuko duela. Ni hasi naiz pixkat idazten. Hori da, zu hortartean igual izan da? Bai. Nire guztuak urritzaideke pixkat euskera gehiago jorratzen taldean bai. Eta zer dela eta hasi zara zu orain idazten? Igual, konfinamendu garaian ikusi zenuen horri, igual hori... Beti izan ditut ideia gola, etortzen izkizu ideia, letra bat ondaz, eta igual esaldi batzuk, eta baina esken abil tope beti. Claro. Orduan ez, neukan denboik ezertako. Eta guain denbora gehiago izan dut etxe lehoteko taula, eta esan, etortzen izkiten ideia guzti hauek hasiko naiz idazten. Eta hasten nintzen idazten, da guain otxura hartu dut bai, zerretuk urritzen zaitenean mobian apuntatzea, notatako kasio ditan, eta hor, da pixkanaka, bintzat etortzen izkizun ideia horiek, ez zalditzeko, gero pena da, esaten du, ondo da, eta urrungo unen ja... Aztuta. Desastre. Gero ez nahi guztioi. Baina, pasa ez aitori gauza askokin niri, naiz nahiko grabea da nirea, liburu batekin hasten naiz, eta urrungo unen hartzen da liburua, eta zintzan maikau, eta ja... Benetan? Eta xibartzana aurreko... Berriro, atzea bota, entzatzeko zer... Desastre. Eta seriekin, telebistako seriekin da berdin. Ez daukat atentzio hori, ez dakit atentzio falta, ez dakit izango da, izan leike, Igual, hainbeste gauza buruan, eta azkenean. Bai. Eta hainbizitza intensoa izanik, hemendik arat joatea, eta bar, zer ematen dizu musikak edo, zer eskaintzen dizu hainbeste gustoko izateko? Azkenean espresio modu bada, ez? Ni oso ondo, hitzeiten bai espresioan ez dena, baina bateria joten hobeto, nik uste. Bai, Hitzeiten bai hobeto espresioan, bai, azkenean da zerbait behar dezuna. Bai. Zuretzat behar moduko bat. Bai, eta jendearen aurrean jotzea eta jendeai zerbait helaraztea ere, bai. Azken zerbait transmititze horrek asko aberazte zaitu, asko ez dakit, bai, bisitez zaizu. Osa, komunikazio hori ez, publikoaren eta zure arteko komunikazio hori edo. Oain arrarogoa da, zedenak arpegi erdia tabatu daukate, ez dakit parrez aizean, ez dakit parrez aidean. Hori da, nahiko sensazio arraroa da ez. Arraroa da. Publiko horrela ikustea. Hauei katxondun esan nire, kontzertu baten aurretik. Igual esategi hasieran gustatzen nahi bazaie, behintzat eskuak pentsatzeko. Pues divertigarria izan daiteke. Bai, bueno, bai. Igual joko. 5 minututako, bai, kontzertu oso. Horein bai gara, inez. Bai, horraroa da, ostra, hor musikoak indola, dios. Ez tezu espresio guztia ikusten. Asko pasa ez dut klasea materakoan. Ez, bai, igual... Urtek damazkiten ikasleekin ez, baina ikasle berriekin edo txikiekin datoztenen eta aurpegia tabatuta, ez dakitu. Aurpegia bidatuta, bazanekin guztua izien, ez ziren guztua, ulertzei zuen edo ez. Claro. Baina ben bakarrik begiekin, zaila. Zaila bada. Bai. Eta aurrera begira nola ikusten duzu egoera guztia? Ose, azkenean, bueno, pues, COVID-ak igual plazaratu edo azaleratu ditu gehiago zeuden gabeziak edo zeuden arazoak, ez? Artearekin, kulturarekin, arte eszenikoekin baita ere gehien bat, ez? Eta nola ikusten duzu edo zer da beharrezko hau honi buelta emateko edo? Jo, ez dakiz esan. Ez da bakarrik gabezia artetan, osasun mailan ere baita ere hori da. Izan dela oso pres geunden, da ginean el primer mundo, da geunden oso prestatuta, zoritxarrez ere badia lurraldeak asko zokerra denak, ez? Baina, ostra, gude hortan notatu da, ez? Piskat okertzen daren zerbait. Hori da, bai. Eta beti gerrarako prestez hor, ez dakitzen bat ekin, eta gero zein da daukagun gerra, ez? Hori da. Eta kulturarekiko, beharko luke, ez dakit, behintzat legislazio txiki bat, ez? Arautegi bat edo zerbait, ez da posible, berez arautegia dio, uste dut ez bali bada aldatu,
zu talde bat ekartzen, zu udaletxe bat zea eta talde bat ekartzen mani mazu, talde horren edo langile horien seguridade soziala edo hori pagatu arrozula. Udaletxeai dagokiola batzea, ez? Eta ez du inorrek egiten. Orduan, baina ez dago eztare estatuto bat artistarena edo fundamentuzkoa, non, zuk ezinezkoa da 10 kontzertu ematen duen talde bateri edo urtean 5 nahi dulako exigitzea aseguratuta dutela, baina bere kabuz aseguratuta dutela. Ez? Ze gainera legeak esaten du, norbaitek kontzertu antolatu nahi balea du, bere kargu hartu behar duela guzti hori. Edo bestola isuna datoz, eta olako gauzak, ez? Orduan, olako pixkat hau dena arautu inbarko litzateke, edo bestela askatasun gehiago eman. Edo bat, edo bestea. Edo arautu eta dena zuzen jarri adostuta dena, edo bestela, kontzertu bada, jotzeko eta jazta, baina ez etortzeko gero seguridade sozialeko altak, ez dakizen bat, ez? Pixkat hori dena, oaintxe bertan lertu zaien muturrean. Ze jende asko zebien erdipurdi, asko teknikariak eta hori ere asko pasatzaie, ez? Ez zeukatela oso regularizatuta beraien egorea, eta guain guzti hau pasadanean da urte eta pikoko geldiune ondanean laguntzak eskatzeko exigentziak zian edozein langile, edozein enpresadako langile estable bat izango balia bezala, eta asko ez dira, asko autonomoak eta freelanceak zian, fakturatzen zutela artista bakoitzari edo enpresa bakoitzari X kontzertu, baina ez zaukaten nola kontinuidade bat. Eta gero hori utzi die pixkat, hor zintzilik, hori dena esate izutena, edo arautu, edo beste, edo askatasun gehiago, bitatu bat. Eta zuk uste gertatuko dela horrelako zerbait aldaketaren bat egongo dela? Zoritxarrez uste dut ez. Eta zer dela ez dute pausu hori ematen edo ez dugu edo... Ez dakit, oso komodo gehatzen geha etxean segituan, ez? Oantxe bertan movida honekin, argiaren ordutegien movida honekin. Hoi sartu digute... Eta ez gara ez dakixatu ere egin ez? Eta ez da zerrek pasa, guaindik ez da lehenengo faktura iritsi, eta ez dakize pasako den, baina segurazki garestituko zaie eguneko haundi bateri garestituko zaio argiaren faktura. Eta ez da zerrek pasatzen. Orduan, ez dakit. Ez dakit oso komodo gauden deserosotasun hontan, edo ez dakit ze pasatzen den. Badago orain horrelako ideia bat, ez? Orain gazteria edo itzalita dagoela, edo ez duela reakzionatzen, edo... Bada gazteri zati bat, badirudi guendik aktibo jarraitzen duena, baina zati handi bat oso lasai da. Baina ezin zaie bakarrik kulpa bota, gazteriak ez ditu faktura patzen. Batzuk bai, baina beste batzuk ez. Faktura patzen dugunok, ez dugu pausorik ematen, bai. Eta adibidez, batzutan ere hitz egiten da, ez? Artea edo artesterikoak edo, izan daitekeela modu bat izaki kritikoak edo sortzeko eta, pixka bat horretarako. Bai, historikoki talde asko eta arte modu asko egon dira hortara, ez? Hortara zuzenduak, ez? Pixkat jendeari protestatzeko edo kejatzeko grina hori pizteko, ez? Historikoki asko erabili da hortako. Bai. Eta agian horren falta dugu? Leheno baino gutxiko dagoela esango nukenik. Leheno nik uste dut gehiago zegoela. Askoze arte asko, bintzat musika munduan askoze konbatiboa zan dena. Bain, katxondun esate batzutan lagunai, ez? Baina, le cantamos demasiado las flores y a la primavera, demasiado. Nere ustez, ez? Eta gure barne, badia kanto batzuk konpromezu daukatena, baina beste batzuk dira, sin más, pixkat lasaiagoak edo... Leheno bai zegoela pixkat tematika konbatiboa. Eta igual sortze honetan, orain zaudeten sortze honetan, horren kutsu gehiago dago? Edo ez zenuke esango? Bai, nik uste pandemia honek bai alako zaplaste eman digula munturrean, bakoitzan bere pertsonan bai asko pentsatzen duela. Hori egia da, bai barnera begiratzeko igual edo begira... Eta ze noagoaz, eta ze egian iten, da ze aldatu dezaket bi urte terdi hontaz rekuperatzeko, ez? Ez bueltatzeko eta ez izateko
Lehenakoa, zerbait aldatzea balin badago behintzat, aldatu eta pixkatu betzeko, ez? Eta nik uste konposatzeko garaian eta sortzeko garaian ere, hoi hain presente eta hain gertu daukagu, haindik ez zaigula aztu, asko influitzen duela hortarako ere, ez? Lo de cantar las flores ya la primavera, izan lehike bat, ez? Etxen zaudenen, behar dezu pixka eta izea eta pixka. Bai. Izan lehike horrengatik, ez dakit. Bai. Eta proiektutxoren bat daukazu hor eskuartean, igual kontatu daitekena, igual... Ari gara, konposatzen jarraitzen dugu, baina guain ingen zan, dugu prest ja, egoikitu dugu, karo gurea kontzertu elektrikoa da, leheno komentatu dugu, dantzatzeko kanta asko daudela. Hori da, zuzenekoa, ez? Zuzenekoa da, ez? Ohiko zuzeneko bat, potentea, elektrikoa, eta orduan esan genuen, talde askokin dute ez, pixkat formatu akustiko bat egitea. Ikusita, guain jendearentzat ez zala ez dara oso erosoa eserita egotea eta kanta gainero entzuten egotea, beste egun geha pasaituko hilabete tardi bilabete halako kontzertutxo bat prestatzen. Beste formato bat, lasaiagoa eta akustikoa. Estrenatu gunen guain dela 2 aste Tolosan, eta oso ondo kantzen. Geneukan gogoa probatzeko, eta daukat lagun batan taberna daukena eta esan zen, hasiga kontzertu egiten, eta probatuko dugu. Eta pixkat informala behar genuen, ez genuen behar zerbait taberna montatu genuen, eta kristona ontzen. Jendea esegita azkenen akustikoa da, lasaiagoa da, baina, karo, zuri taberna baten tipo bat hain gertu jartzen zaizu akustikoa, baina... Eta baita ere gogotxo gauden egual, ez, ja, olkitik... Eta hori, lasaiagoa zen, baina alare, oso guztua. Eta hor da nahi beha azkeneko bilabete hau pixkat hori adaptatzen. Primera. Berriro etxarrirako elektrikoa rekuperatuko dugu, baina... Primeran, nola joaten diren, ez? Udako kontzertu guztiak. Hoi da. Eta ikusten ditugun baita ere, hemendik baldin badira, igual, izango dugu aukera. Nik uste baietz. Mila esker etortzeagatik. Eskerik asko zuei. Eta zorte hon proiektu guztietan. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.